bizitzak edo motibatek ekarri duen kirolonetara. Ni naiz eta gaztetarik kirolmutuan egon gimnasia erdiko aiten eban, ezagutu neban enkirola bat bibaten engantza dinduen, eta naiz eta pizkatzu beteran du hazin nintzen kirolonetan, ba, bueno, badirudi genetikak erlagunet eta bala. Egunean, askora dut eta ordu bete, dorota gozun dut ekiniko dugu, baina aztien bost egon lan egiten da, gero beste dira deskantzo egin behar da. Eta, bueno, ez da horren importanti entrenamentue, jateko edo, bueno, jateko edo entrenamentu baina importantia ba. Lan pinue, motivazinue, diekie, eta disiplinie. Kirolonek batu hola inguruan kortina xamar bat, anabolizanteak, vigorexia, dieta ez oso osasuntsuak, guzti honen inguruan zuk zer daukazu esateko? Nahi zana korpore zana. Lehenengo gorputze ondo lan duteko gulok ikera da gorto. Pentsatzen dut, bide laburrak ez dizela pape hona, gotza jakin bida zer nahi dagoen lortu da, zer nahi dagoen galdu, bai, osasune batzen dozu. Badaus jentie, bat trampatizet izena, eta beti zango izena trampatizet. Eta uste da gira hola nire gaiatik, eta gira jentie bat direk eurun gure gaiatik. Eta ez dagoen analizo, bat trampak egin behar behar ez. Dedik kanta otra cosa. Botatu hon kanta bat egizatzen zango duen. Nik ez da malo datu dut pertsona, eta hona lapite bat urte, baile, modu, pino bat urte, lan eitzen, dakizu, da horaz bat egin muskulo, kalidati da pertsona bakoitzan genetiki. Da hori baloratu bat zango egizat. Dakizu, da kontrol, Onatzen duen atzen ditakon eta kontrol antiokin egitzatzu, je. Eta hori zedera zen ditakatzen gara nahez. Bai kontutan hartzen dala mazie, simetrize, zikotasune, zikotsueltzie, puesta punto edo ondo geldutie. Kategoria ezberdin agentak usten dago, efezio kulturismo amakaren dala kulturismo, dago body playa, dago sport line, ez dago dala. Osa, ditez beste kategori bat, zonbe, ba, jontxu hauek ez dala, horren beste, ba, zikotasuna ezkatzen, da... Eta nola momentu eta gauza diak, etxakitea, hori zekatzen dituzik, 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 hori zekatzen ¿Alguna vez te has propuesto que te has hecho un poco de tiempo? Tengo la noche de dominar la cita. Está bien, sabe, después usa dominar para mí. En una isla también tengo asienta lateral a la clínica, o sea, en Coac, en Pacheco. Este va a buscar una vez que le puso una separación antes de llegar. Y así que se dice, no, tenés a tal en el multín, da vida al baño, que luego va a ir a por su sondición, da por su televisión, va a ir a vestir si se hace el campeonato asco. Guztien zehazaten dago guztien, eta, bueno, dagoiz dago bitzen dago dugu, oza, nire dago bitzen dugu mundu honetan, ba, motik egin ezkapatia. Bueno, nire batean ikantizan dara, zenbata kampenatu gehiagora presentatik, zentatu bat hartu behar dugu. Nire hori motetxo, ondartzen dugu, zen. Mazik, behin, gure dugu nintzen lagara, eta, bueno, motila gure gara, zaten zan, oztu, oi, izki dago zuzen izka guzti ez, hori behar direkzi, oza, motile, ba, bueno, uste da, igual, normala, Gutik igual ikarak izan, como que les impone, da la baile eskatu. Bueno, gaztezuloko edirakur lehot. Badak izo edirak ezan dala, kirola, oso nadala, osasuna zago. Eta hau, nio behitza, menzana, inkorporezana, da ekin kirolak. Opa!